Gure gastronomia azturei begira, gogoa piztu ala pizten da desira. Aurten nork ez du joan nahi sagardotegira, sagardotegira. Antziz pandemia eta murrizketa, gure artera dator ohiko berriketa. Goazen kupeletara, ekarri txuleta, ekarri txuleta. Baina nagusitzen da desfase itzela, naiz edateko bete behar den sabela. Baten batek etxetzat hartzen du kupela, hartzen du kupela. Lehenengo euforia, salto eta dantza, ezin disimulatu ondoko balantza. Intxaurren batek kalte egin zion antza, egin zion antza. Parranda aitzakia bihurtua jada, ta naiz eurek fidakaitz dauden behar bada. Zain dauzkazu Hernani, Tastigarraga, Tastigarraga. Izugarria baita jende uholdea, ezin imaginatu besta bat hobea. Herritarrak gustora aldaude ordea, aldaude ordea. Zabaltzen da guztia, libre den mezua, batzuen oihua ta bertzen kexua. Arrakastaren aurki eta ifrentzua, eta ifrentzua. Pasatu gabe ongi, pasatzeko naia. Giro versus txikizio, ta pixa usaia. Norberak eman beza, nahi duen epaia, nahi duen epaia. Baina hau jada inork gelditzerik ez du, naizta biharamunak bat jartzen duen estu. Nor ez dago berriro, etortzeko prestu, etortzeko prestu. Norberak egoera bizi du ezberdin, baina joan ezkero kuadrillarekin. Zentzuz jokatu zazu, txotx eta honegin, txotx eta honegin.